Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saionetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Intiaren atala izanen dugu eta gurekin Mikel Nazabal izanen da. Bera Intiako abeltzantza alorreko koordinatzailea dugu eta bueno, zenbait gai aipatuko dizkigu. Ondotik pixka bat sektorea zaldatuaz, azpi sektorea arrautze ekologikoen azpi sektorea hartuko dugu eta horretarako Mikel Altzuart izanen da gurean. Badakizue Mikel, pixka bat haserre edo ez dago batere kontent, gripe aviar, hegaztien gripe honek hartu duen tamaina dela eta bueno, nola jokatzen ari diren, berak abeltzain bezala bere ikuspegia emanen digu eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atalean Nafarroako koordinatzailea den Patxiku Iriasarrik, Eneko koordinatzaileak, berak ere zenbait gai aipatuko dizkigu eta bukatzeko albiste on bat emanen digu Baztan Bidasoan Elizondon bulego berri ere irekiko dutela. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko atal honetan Intiaren atala dugu eta gurekin Mikel Nazabal dugu, bera Intiako abeltzantza alorreko koordinatzailea eta gaurkoan, bueno, esku artean bi gaikin heldu zaigu. Eta lehenbiziko gaia badakigu ez garrantzitsua dela jendea sektorean sartzea eta horretarako dekretu edo resoluzio bereziak ateratzen dire laguntzeko eta horietarako bi jadauneko atera dire ez lehenbiziko instalakuntza ditzen dena bat eta beste bat inbertsio plana. Ez dakit Mikel, zer dugu aipatzeko auken inguruan? Egunon, urtero bezala departamentutik PDR barruan ateratzen die laguntzak. Laguntzak alde batetik, lehenbiziko instalaguntza alorrean eta bigarrena inbertsio planak. Aurten lehenbizikoa 2020 naiz eta 2021 sinatu, 2022 atera da lehenbiziko instalaguntza. Hor lehengo plan zarretik heldu da PDR 2014 eta 2020 artean. Urte horietan da pixka bat 2023an berri aterako da eta orain prorroga bezala da 2023 artio eta orduan da lehenbiziko PDR hortako segitzen du, ezta? Orduan atera da erresoluzio atera da 19an eta dugu orain laguntzak eskatzeko martxoa 4 arte. Dirudienez Covid egoerangatik o bestengatik dela, luzatuko da 2000 hoi martxoa erdi artio. Eta inbertsio planak atera da bai, resoluzio baten publikatu zen eta hori atzeratzen da pixka bat apirila hasiera arte. Baina esan dizuten bezala Covida dala eta oraindik zerbait luzatuko da apirila 15 arteola izanen da. Eta orduan beste urterekin konparatuta diferentzia gutxi dago, ezta? PDR barru hortan dago. Urrengo urtean 2023an PDR berri izango da eta hor bai aldaketak izango diela. Eta pixkat orokorrean guk Intia bezala gu gara laguntzaileak, departamentuak ateratzen ditu laguntzak eta gero guk eskaera egiten ditugu, abeltzainekin eskaera egiten ditugu, Intiak eskaera egiten ditu. Eta beti bezala badago diru bat, kopuru bat bada, 3,500,000 denentzako eta 97,000 euro banatzen dien abeltzain bakotxen dako. Barduan iristen da 84, zaitoren 83, 84 abeltzainen dako dan. Abeltzain eta nekazaren dako. Gazteak. Eta orduan, azkeneko urteotan, badirudi, hainbeste jendek ez duela eskatzen. Eskatzen du zerbait gutxiago, orduan baldintza betetzen dituzten denen dako iristen da dirua. 87,000 euro. Eta hori resoluzioan jartzen duen bezala, gaztea izan behar da, 40 urtetik berakoa, Nafarra, azkeneko urtean instalatua esan nahi du bere izenean zerbait badaukala azkeneko urte honetan, hor segurtasun soziale alta emana daukala, o
kurso, egin beharra dago kurso bat, eta hori urte bat lehenago de apuntatu egon behar da. Baldintza horiek betetzen bat duzu, ba, orduan izango duzu aukera hor sartzeko. Hori dela, baina bueno, Europatik etortzen die baldintza batzuk, izan behar da, erderaz esaten dena konkurrentzia kompetitiba, eta bueno, izan behar da puntuazio bat, ez da? Puntuazio bat, bueno, dena gaztea die, gero, segun sezonaldekoa da, baditu puntu gehiago, segun Andrea da, noestan, badu puntu gehiago, egin behar balin badu zerbait, eta balin bada marka azpi baten balin badago, IGP o denominazio barruan balin badago, puntu gehiago, kooperatiban balin badago, puntu gehiago, eta hori da, bueno, puntu gehiena ditunak, ba, sartuko da. Eta ez bada iristen puntu minimo batea, baina normalean denak sartzen die, orduan aukera izango dute denak sartzeko, momentuan dagoen bezala. Laurogeita hamalau eskaerara ez da iristen. Orduan, prinsipioz denendako egonen da. Eta gero beharrezkoa da, ba, bueno, hori die baldintza batzuk sartzeko, baina gero diru hori, kopuru hori, diru hori baduzu, baina izan behar duzu minimo uta bat, azkenean uta bat animalitan bada hogeita hamabost haragi behi, hogeita bost esne behi, edo bosteun ardi haragizko ardiak, oberrunta hogeita bost hori da bada zerrenda bat, eta hori bete beharra duzu, eta bost urtetan, bueno, gutxiz gora bera, bost urtetan, esplikatzeko zaila da, bost urtetan egin behar duzuna da ATP izan, izan behar duzu esplotazioen prioritaria o abeltzaina o nekazaria agrikultora, titulo principal esaten dena. Guk aholkularitza aldetik, intiatik, ematen dugu aholkularitza, guk eskaerak egiten ditugu, eta gero segimentua bai intiatik egiten dugu. Naiz eta guk eskaera batzuk egin, baino gero onartzen dien denei, guk egiten diogu segimentu bat. Hori betetzen da, noiztan betetzen. Bai, barkatu Mikel, ez dakit, kopurua, eskaera kopurua, gutxiago baldin bada, gainontzeko dirua banatzen da ere eskaera egin duten artean, edo ez? Ez, da tope bat, 37.000 euro tope bat, ez denendako 37.000 euro da. Eta gero, bueno, soberan baldin bada, gero ja presupuesto inguruan, ba, urrengo urterako, beste toki batera pasatzen da. Baina naiz eta gutxi baldin badi ez da gehiago banatzen. Vale. Beti da, kopuru bera, bada dirua, hau beste jenden dako, gutxiago baldin bada eta soberan dagona beste toki batera joten da. Eta ez bada iristen, ba, jendeak gelditzen da kanpoan. Batzuk, baldintzak ez telako betetzen eta beste batzuk izan daiteke hasieran lehenbiziko urtetan presupuestoia bukatzen zanean puntu gutxi zituzten handako bat ez da ematen. Eta hori lehenbiziko instalakuntza aldetik. Eta gero mejo inbertsio aldetik, ba, gauz gutxi aldatu die joan den urtetik honutza, esan duten bezala bukatzen da epea, bukatzen da apirila lauan, dirudienez luzatuko da, baina resoluzioen hori jartzen du, ma bost egun hilabetea luzatuko da, eta hor, ba, bai, bueno, azkenean hor bai importantzia asko dauka, zenbati jendea gelditzen da kanpoan, bada beste presupuesto kopuru bat denendako, eta aurkezten dienen arabera, ba, iritsiko da denendako, ez da iritsiko. Eta puntuazioak gauza bera, egiten dute. Puntuazioak elkartea baldin bazara, gaztea baldin bazara, segun zezuen aldekoa, emakumea, gero denominazio barruan baldin bazaude, kooperatiban baldin bazaude, arraza autoktonean baldin bazaude, beti hor gehitzen da puntuak. Eta kopuru hortatik, ba, bueno, gero egiten da konkurrentzia kompetitiba bat, eta dirua iristen den arte, ba, orduan, juten da, banatzen puntu asko dutenen gandik, beraino. Eta momentu batean, ja, presupuesto kopurua bukatzen denean, azpiti daudenak ez dute kobratzen. Horre, normalean hemen gertatzen dena da, dirua, bueno, dirua ez puntua gehiena daukana, beti gaztea direla. Oie, puntuazio bastante ase gehiago dute, 50 puntu gehiago, orduan, gaztea ez direnak, ba, orain arte, azkeneko urteetan, zailtasunak izan dituzte laguntzak jasotzeko. Gero beste gozba bada, joan den horrez, baditu urte batzuk aldatu zala, dala laguntzak estentsiboari eman, o intensiboari eman. Estentsiboak kopuru, tope kopuru kobratzeko jasotzeko 140 da, hori gazteak ez direnak 130, eta intensiboak direnak, topea dute 120, gaztea izan, o gaztea ez izan. Orduan, hor bada ezberdintasun bat, baina badiola urte batzuk, hola daudela. Bai,
lehen instalakuntza egiten duen edo diru laguntza jasotzen duen batek inbertsio plan horietan, diru laguntza horietan, noiz sartzen alda, ja? Bai, a ber, gazte batek, azkenean gaztea da 40 urte arte. Eta, de bai, 20 urte balin baditu, esate bateko, 20 urte balin baditu, ba, die 5 urte, 25 urte arte. Orduan, 25 urte arte, instalatzen dan egunetik, 5 urte pas hartio, bera gaztea da. Eta orduan, 5 urte horietan, badu puntuazio gehiago. Eta orduan, eskara egin dezake, nahi badu inbertsionak egin, aukera du lehenbiziko 5 urte horietan, eskara inteko, eta hor, kasi segurazki izango dula laguntza. 5 urte pasata gero, orduan puntuazioa, nola konkurrentzia badan, nik esatu dut orain gauza dauden bezala, gero urrengo PDR-ean ez dakit. Baina gauza dauden bezala, 5 urte pasata gero puntuazio gutxio izanen du, eta gutxio izan da baukerak laguntza emateko beti zailago da. Orduan, gazte batek, inbertsionak egin berbalin baditu, hobena izaten da lehenbiziko 5 urtetan. Zegoti hor, aukera onartzeko asko izanen du, baina hortik aurrera zailago izanen du. Bueno, alde batetik, Mikel, zu duzun bezala, bueno, ongi dire laguntza guzti hobedanak, baina lehenbiziko instalakuntzan aurre ikusten den kopuro hortara ez iristea, ba, seinale txarra, ez? Deno nahiko genuke, pixko bat, baremazio hortan guztiak sartzea, eta jendea eskera asko izatea, ez? Lehen sektoraren hobe beharrez, ez? Baina ez da horrela, ez? Hola da, bai, azkenean datu objektiboa die, ez da, lehenbiziko urtean, lehenbiziko PDR barru honetan, lehenbiziko urtean gertatu zen urte batean eziela eskaerak egin, ez dakit niz gogatzen zen gatik, urte bat pasatu zen eskaerak ezin zirelako egin, eta hurrengo urtean bai kopuru hori gainditu zen, egun da igual bikoiztu zen, orduan jende ardia gelditu zen kanpoan. Hurrengo urtean, oraindik eren bat gehiago dirua baino. Eta hortik aurrera gutxiz gora bera hor dago, bai, ez da seinale ona, baina, bueno, oraindik bada jende gaztea, azkenean departamentutik eta intiatik lagundu, bueno, azkenean dirua jartzen duena departamentua da, baina beharrezkoa da diru laguntzak eman, zen gati, bueno, ez duenak sektore bada errentagarritasuna ez dala hain handia, eta orduan animatu behar da jendea sartzeko, ez da errentagarritasun ekonomiko aldetik, gero baditu beste onura batzuk, inguru giroa aldetik, sozialki eta badu oso gauzonak, baina guk errentagarritasunari da importantzia ematen diogu, eta sartzen den jendea, eta hortan kontuan izan behar du, eta gertatzen da, sartzen dienak, normalean da sektorean, sektore barruan daudenak, gurasoak direla, ezagunak, familikoak. Jende gutxi sartzen da kanpotik heldu dana. Bada beti jendea sartzen dana kanpotik heldu dana. Baina, jakin beharra da, ezagutu behar da, eta guk intiatik eta edozeinek bat gaztea baldin bada, ikusi beharra dugu, aztertu behar dugu, esan behar dugu ze onurak dituen, ze errentagarritasuna duen, ze baldintzak dituen, eta gauzoiek esan behar die, sartu behar dana, jakin zala, ze goretan gelditu behar da. Baina, behintzat, jende animatu, ez? Intiako teknikariak hor zaudete laguntzeko, zu duzu bezala kontuak ateratzeko, bidera garritasun hori zein den realitatea ikusteko, eta, azkenean, denok behar dugu lehen sektorearen behar hori. Hau, lehenbiziko sektorea beharrezkoa da, denen dago, nahiz eta jende gutxi egon lanean, egunetik egunera zarkitua dago, baina, jende gaztea sartzen da, eta ikusi behar da ze onurak dituen, hor barruan dago on jendeak ez da, ze elikagaiak saltzen justen merkatura, ze kalitatezko gauzak, eta gero beti, sozialki ze inguru girotik ze onurak ekartzen dituen, ez da, beharrezkoa da, beti izan da, eta las egitzala, ez da, beharrezkoa dugu denok, ez da. Eta posible bada ez kopururi pixua dugu horatu, posible denean horatu ez, azkenean. Azkenean denen laguntza behar du, eta jende gehiago egon denen dako hobi izanen da, eta diruko purua ondixago bali bada, denen dako hobi, bai, animatzeko, eta jende animatzeko, eta... Bai, horrela xe, ikusi duzue, Mikelek azaldu izkibu pixka bat, bi laguntza hauek edo bi resoluzio hauek nondik nora doazen, gure partetik, gozein zalantza izan ezkero badakizue intiako teknikariak hor egoten direla, zuheri argitzeko, eta zuheri, Mikel, beste egun batez eskerrak eman,
eta ongi segi, beste bat arte. Vale, eskerrik asko. Bueno, bai, azkenean esango nahi nuke, bueno, nik orokorrean esan dituen gauza, baina bueno, gero bakotxak eskarain bardunak, ba, mundu bada, eta intiatik ba, gaude teknikariak, eta gurekin harremanetan jartzeko, eta guk prest gaudela edozeini, ogazteari, kasu honetan, laguntzeko. Ba, osongi. Ba, eskerrik asko, ondo izan. Bale, gauza bera. Bai, agur. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Mikel Altzuartekin gaude, badakizue berak, ba, dutari muno arrautz ekologikoak ekoizten dituela, bere oioak noski. Eta Mikel, ba, bueno, oioak izan da, badakigu ez azken aldi honetan, ba, gripe aviar edo gaztein gripea dela eta, ba, bueno, buia asko sortzen da eta buia baino gehiago azkenean zuentzat, hortara dedikatzen zareten abeltzaintzat, ba, kalte handiak sortzen ditu gazte gripe horrek. Ezakizuk abeltzain bezala gaztekin lan egiten duen abeltzaina nola bizitzen ari zaren egoera hau. Bueno, jauntara jarria gara, ez da oraiko gauza urteroko gauza da, ez? Erran dezagun dela ja eritasun kronikoak ako txartean, ez? Baina berez gripearen edo eritasunaren kontua baino gaixotasun kronikoa da sistema osoarena, ez? Hau da, osasuna eta beldurra, ez? Hor, azkenean autoridade sanitario bat badugu, abeltzainek ere, autoridade sanitario bat badugu, gizakiek ere, eta gaur eguneko munduan autoridade sanitario bakarra ezarri nahi da, ez? Eta mundu mailakoa, eta hor sartzen da, lotzen da, gizakien osasuna, abel azkuntzaren edo aberen osasuna, eta ingurumenaren osasuna, ez? Orduan, ja badira azkeneko mende hontan eta itzinekoan, ja aspalditik aberen eritasunak pandemikoak egiten direna, ez? Beheroen gaitza, bertze zerrien gripea, hegaztiena, eta azkenean guzti honek ekarri ditu abel azkuntza industrializatzeak eta farmakologizatzeak, ez? Medikatzeak eta industrializatzeak, biak lotua daude, ez? Orduan, sistema hau maneiatzen da industrialki eta erabiltzen dira patologiak, mikroorganismoen patologiak, ez? Hau da, beldurra mikroorganismoari eta hortan berdin da jendeartekin eta berdin da aberekin, ez? Eta osasuna, osasunak eta eritasunak haize eremu zabalagoa hartzen dute, holistikoagoa, eta ez dute zer ikusirik, edo ez dira mikroorganismoak ez dira inoiz arazo izan, eta ez dira izan gore, ez? Beraz, balin badakigu, birusak ez direla erraten dakuten organismo patogenoak, bertze funtzio bat dutela naturalezan, balin badakigu bakteriek, familie bakoitzak ere funtzio zehatza duela naturalezan, haiek gure aberen edo gure osasunaren arrisku bezala ikustea ez da zuzena. Baina hortan hasi da farmazia guzia. Hasi da joan den mende erdialdetik, ez? Ordan virologia guzia hortan hasi da eta geroztik hasi dira ba birusek sortutako gaixotasun esto, ez? Gaixotasun batzuendako txertoa garatu dira eta bertze batzuendako ez. Edo batzuendako funtzionatzen dute eta bertze batzuendako ez dute funtzionatzen. Orden badakigu hau mikroorganismoei nik ez diete beldurrik, inongo mikroorganismoei. Hegaztiendako zein aukeratu dituzte? Aukeratu dituzte bi. Salmonela, bakteria bat, eta hori agertzen balima zaitzu oilotegian, akabo zure oilotegia, ez? Abereak hil behar dira. Eta hegaztien gripea da, sasoi ez sasoi, milaka hegazti hiltzera behartzen dituena. Zeinek, birusak? Ez, autoridade sanitarioak. Zer helburu dago horren atzean? Bueno, helburu horren atzean auniz daude, baina bizi gara jendartearen transformazio ikaragarri batean eta hor elikagaiak ere transformatu nahi dira, ez? Orduan, farmaziaren eta biotekologia sintetikoaren urrengo urratsa da baita ere elikagaiak sortzea, ez? Eta bioteknologia erabiltzen nahi da horretarako, ez? Orduan, ikusi behar da, garatzen ari dela hori eta toki egin behar zaiola gero merkatuan, ez? Bide nabar, esku beretan dago abeltzaintza ere, abela hezkuntza ere. Elikagaien industria
baita ere botere ekonomiko nagusi, korporazio nagusien esku dago. Farmazia bezala, komunikabideak bezala. Orduan jada paradigma bat non menpekotasuna nagusi den, non beldurra nagusi den eta beldurrarendako osasuna da printzipala. Patologiak, aberenak eta personenak, ez? Eta horren kasuan kasu erabiltzen dira, ez? Orduan tokatzen zaio nahi, niri tokatzen altzait edo beste tokatzen, ni badakit nire gazteak ez direla gripiaz erituko. Nik izaten alduten problema da, Nafar gobernutik, hango albaiteruek, erabakitzea derrigorrezkoa dugula odolaren testak egitea, eta hortik etor daiteke arriskua. Hau da, berez, virusak ez dira niretako arriskua, baizik eta albaiteruak berak izan daitezke arriskua, gainetik hartzen diren erabakien esto ez. Momentu batean, gainera erran behar da, hain zuzen ere, hartzen diren neurriak, beti gertaera hone edo kalte gehiena edo sortzen da, abesti, hiltzen diren hegazti gehienak, hiltzen dira ekoizpen industrial masiboietan, ez? Hor daude beti arazo sanitario aise gehiago. Eta hain zuzen ere, neurriak hartzen dira oilategi tipientzako edo azle tikiendako. Hau da, hegaztiak barnean atxiki behar dituzu. Bueno, ba, osasunaren gakoetako bat, personendako eta animalendako da, naturalezarekin harreman zuzena izatea, eguzkiarekin harreman zuzena izatea. Eguzkiak ematen dako osasuna, ez? Eguzki faltak ekartzen ditu eritasunak ere, ez? Orduan, hain zuzen ere, hegaztiak ezin ditugu kanpora atera, ez? Teorikoki, hegazti basatiak kutsatzen aldituztelako gureak. Bertze gezur bat, bertze mito bat, hegazti basatiek ez dituzte ez da demostratu inon eta sekulan hori gertatzen nahi denik. Osea, demostratzen ez diren gauzekin hartzen dira neurri hauek. Orduan, horregatik jakiten aldugu zeren aitzinean ari garen, ez? Orduan, zein da paradigma, nagusitu behar den paradigma, baina paradigma hau da, jada, mendetan gainditzen da, belaunaldi bat baino gehiagoko asuntua da. Hau da, urrengo belaunaldiek ja jakingo dute gaixotasunak ez direla mikroorganismoetatik etortzen. Haize gauza, holistikoago dela, zabalagoa dela. Eta orduan, farmazia galduko du bere indarra, eta bere monopolioa eta bere menperoakuntza osasunaren gainean, ez? Bai. Eta hori, baina hori ez da jatu. Eta bitartean bizi beharko dugu, ba, olako neurri absurduekin, ez? Bai. Bioseguridadea, kontuz, kutsakortasunakin, tabart hartu neurriak, desinfektanteak irabili, eta bitartean nahi gara eritasunaren jatorri zuzena izkutatzen. Toksikoen erabilera masiboa, ez? Hau da, azkenean, ni badakit, nire gaztiei, zerbait kalte iten bai balbidea, izuzen da, barnean enzerratzea eta barneko ambiente horrek arnasten den oxigenoa, arnasten den airearen kalitatea tipitzen da, beti da, kanpoan airearen kalitatea eta oxigeno maila aisa hundiagoa barnean dena baino. Animalia barnean sartzen balin batuzu, kentzen duzu eguzkia eta oxigenoa. Beraz, osasun baldintzak, esto, eta sortzen duzu estresa. Beraz, hain zuzen ere, airearen kalitatearen falta, eguzki faltak eta estresak horre sortzen ditu arnas aparatuan eritasunak. Eta horren ondorioz, mikroorganismoak aldatzen dute beren funtzioa eta agertzen aldira virus batzuk edo bakteria batzuk. Zer azkenean, arnas aparatuaren eritasunak patologiaren zientzia ofizialak deklaratzen ditu bakteriak sortuak, virusak sortuak, onjuek sortuak edo bertze parasituek sortuak. Baina azkenean sintoma berdintzua dira. Kontua da, azkenean mikroskopikoaren aitzin agertuko zaitzu gauza bat edo bertzea. Baina arnas aparatuaren problema, azkenean temperaturaren aldaketa da, neguan ematen den hotz horri aurre egitea, airearen kalitatea eta eguzkiaren falta. Bai guretako eta bai animaliendako. Eta inzuzen ere, hori behartzen dakute egitera, ez? Hau da, osasunaren kontrako neurri bat hartu osasunaren izenean. Jendearekin egin dutena, hegaztiekin egiten dute. Eta bitartean, Mikel, ba, bueno, zu hor zaitugu, ez? Dutari immuno arraultzak ekoizten, arraultze ekologikoa, badakigu ekologiko zigilio ere askotan, ba, bueno, gaur egunean zabaldua dela zigilio hori, baina beste gauza bada realitatean produkturi benetan ekologikoa den zigiluetatik gainetik. Horra goten zara zuk zure oioekin, eta zuk zure eguneroko lan ongi egiten duzu, zure produktua kalitatezkoa, ezin kalitatezko handiagokoa ekoizten bueno duzu, eta baina hor zaude menpekotasun batean ezin duzula duz egin, ez? Karo, alde batetik, normatiba bat dugu ekologikoan ekoizteko abereak kanpoan ibili behar dutela, eta bertze alde batetik urtero bertze agindu bat dugu, kanpora ezin direla atera, ez? Bueno, ba, kontraesan horretan, ez? Kontua da,
animaliaren ongizatea bere osasunaren garantia da. Animale, abelazkuntzan farmako produktu guztia garatu dira, abelazkuntza industrialak esto. Zen azkenean, abere horiek, kendu zaie lehenik, amaren gandik hartzen dituzten defensak, hau da, ez dira hazi beren aitzineko belaunaldiekin, inkubadoran sortu dira, edo granjetan bere ala biretzen dira main gandik, beraz, ez dute beharrezkoa diren defensak hartzen amaren esneetik, eta amaren harremanetik, eta hango ingurunetik, eta ordan sortu dira txertoak, eta sortu dira antibiotuka, zer pasatzen da. Ikusi dela ja, elikagai horiek ez direla egokiak, antibiotiko horiek gero konsumitzen ditulakoz, ba, aragi hori edo esne hori konsumitu behar duena. Gorren, antibiotikoen mundua garbitu da abelazkuntzatik, eta hori urrengo pausua da xertoak entzia. Ikera arezko xerto pila jartzen dira aziendetan, baina pixkanaka kendu behar dira xerto guztiak, eta inbar direna da, abere horien baldintza naturalak haunditu, eta naturalezekin duten harreman haunditu, eta beren sistema defensiboak garatu dezaten naturalezekin harremanetan. Eta abelazkuntza hori tokian tokikoa behar du. Ez industriala eta bertako elikagaia eta lotua izan behar du nekazalgoakin, bertako nekazalgoakin. Hortik urrun gaude, bai gu eta bai zerlek eta bai oio azlek, zen azkenean abere hauek pentsuekin elikatzen ditugu eta hemen pentsu egiteko lehen gai falta dugu. Ba, garbi geratzen da, Mikel, zein den, bueno, zure ikuspegia, nola lan egiten duzunzuk, eta espero dugu, zu diozun bezala, gurpilorrek bira matea, eta, bueno, lasaitasun osoz, hortara edikatzen zaretenak, lanean aritzea. Eskerrik asko, Mikel, da beste bat arte. Hale, ez da zeren, nahi duzuen arte. Saioa amaitzeko gurekin dugu Patxiku Irisarri, badakizu ebera, Nafarroko Ene Sindikatuko koordinatzailea dugula. Eta bueno, Patxiku, baditugu zenbait gai aipatzeko. Eta bueno, hasteko behar bada, badakigu pixka bat sektorea, lehen sektorea zein egoeretan dagoen, eta horren inguruan, bueno, zuek sindikatuak ere zenbait mobilizazio deitu duzu, ez? Bai, hala da, joan urtea mobilizazioekin bukatu genuen, mobilizazioak batez ere esne sektorean eta zentratuta, baina urten ere urtea horrela hasi behar dugu mobilizazioarekin. Aipatu nahi dut, lehendabiziko martxoaren 20an Espainiar Estatu mailan izanen dela mobilizazio bat Madrilen, martxoaren 20a igandea da, baina horren aurretikan, atzo egin genuen prentsa aurrekoan erran bezala, Nafarroan, martxoaren 3a, osteguna, hor ere mobilizazio orokor bat eginen dugu. Eta mobilizazio orokor hori eginen dugu Ene Sindikatua, UAGN eta UKAN, UKANekin batera. Hor, oraindikan ari gara pixkat lotzen zein izanen diren lema orokorrak, baina bat behintzat argi daukagu eta da errespetua, ez? Lehen sektoriari zor zaion errespetua, zeren, bueno, hemen mundu guztiak ematen du bere iritzia, hasi telebistatako aretoetan dauden sofa horietatik, eta gero politika munduan zer erranik ez, azken bola honetan, ez? Bai, eta, bueno, zuek baleatu nahi duzu ez, pixkoek kanporateri, kaleerateri, hori hartzun egin, eta jendea ez, konstiente eta konzientziatu da dilatzen den benetazko egoera, ez? Bai, egoera oso latza da, aldarrikapen horietan ere, noski, presion kontuak eta hor egonen dira mahai gainean, eta gero, gu ere, konsumitzaileak garenez, hor ere, inflakzioa 5,6 edo 5,8, ez dakitzen bateko den orain, horrek ere guri min iten digu eta min doblea, zeren bizitza igotzen ari da eta beste aldetikan gure produktuak prezio berdinean jarraitzen dute eta hor tartean dagoen arrakala izugarria da. Bai, ikusiko dugu nola ibaten diren mobilizazio horiek eta gaia zaldatuaz azken aste hauetan zer esana edo asko aditu da mako granja hitza, ez? Granja handi hauek eta Nafarroan bertan badire ere, eta ezagitzen sindikatutik zehar duzuen aipatzeko honen inguruan. Honen inguruan guk aipatu nahi dugu
orain modan jarri da, ez, gaia, ba, ministro batek hitz egin eta gero, ba, horrek ematen du, ba, hilabete bat oso osorik horren inguruan hitz egiteko, ez. Zehazki, Nafarroan, ba, biztan da, gu badugu makrogranja bat, Kaparrosoko makrogranja, eta ba, orain arte, ba, hor baziren salaketa batzuk eta sartuta, baina bueno, hortxe zijoan, ez? Baina orain, ba, azken hilabete honetan, ba, makrogranjaren inguruan, hainbat eta hainbat iritzi atera direlikan, ba, Kaparrosoko makrogranjak ba, hor abiatu du bide judizial bat, eta bide judizial horretan ba, sustrai erakuntzak egindako txosten baten inguruan ba, hor identifikatu dituzte nolabait pertsona partikular batzuk, eta salaketa bat jarri du Kaparrosoko granjak pertsona zehatz oie, ez? Azkenean pertsona horiek ba, kolektibo baten buru direnak, baina bueno, norbaiten kontra joan behar eta pertsoneken kontra joan dira, ez? Eta bueno, egun hauetan ba, ikusiko duzuen sindikatuak ere ba, bueno, horren inguruan gure pentsamoldea zer nolakoa den eta bueno, juizio horretara deitu dituzten jende eta pertsona horikeri gure babesa eskaini nahi dugu, azken finean ba, sustrai erakuntzak egindako txosten horretan, ba, han ikusten dena besterik ez dute jarri paper batean, eta bueno, ikusiko dugu unek zer bide eramaten duen. Hori da. Bestetik ere lehen sektorean, ba, bueno, gazteen beharra dugu, eta bueno, eta gazte ez direnenak ere, eta horren inguruan beti ere izaten dire diru laguntza partida desberdinak. Intiako abeltzantzako ordeinatzaileak Mikelek ere aipatu digu solastu zaigu horren inguruan, zuek ze ikuspegi duzue diru laguntza hauen edo resoluzio hauen inguruan? Bai, bueno, lehen instalazioko diru laguntza horiek martxan dire, ja berehala bukatuko da epea, eta nik uste dut hori beharrezkoa dela, gainera gure sektorea oso zarkitua da eta biztan da hori beharrezkoa dela, ez? Gero, oiken ondoan daude beste diru laguntzak, hori ere orain EPE barrenean daudenak, aprilaren bata edo laua, osterit, ziur noiz bukatzen den, ba, plan de mejora deritzonak, eta hoietan bai, gure salaketan jarri nahi dugu mahai gainean, zeren orain, otsailan, atera da, plan de mejora horiek egiteko EPEaldia, baina 2021 bateko plan de mejorak oraindik ez dute erresoluzio bat, ez? Orduan joan urtean plan de mejora eskatu zuten guztiak esperoan ari dira noiz emanen duten horren emaitza eta ezinezkoa da gure ustez behintzat joan urteko emaitzak aterik gabe berri bat ateratzea. Zer egin behar duten nekazaria? Badazpada urten ere sartu. Kasualitatez bestean kanpoan gelditzen badira, baina ez dakite kanpoan edo barruan daude. Orduan gure salaketa alderdi horretatikan, ez? Eta gero azkeneko urtetan plan de mejora hauek egiteko beti izan dituzte 3 hilabete, ba, plan de mejora hauek egiteko eta aurten 2 hilabete. Eta 2 hilabete oso motx geratzen da, ba, horrelako plan bat egiteko, ez plana idazteko, baizik eta plan horrek gero eskatzen dituen permisoak bai udalan edo inguru hiru departamentotik edo dena delakotik, ez? Orduan guk bai eskatzen dugu hor, ba, epealdi hori luzatzea berriz ere 3 hilabetera. Bai. Eta bueno, bukatzen joateko badakigu, ez, Nafarroko ene, Nafarro oso zabala dugula, eta lehen garai batean, ba, ene sindikatuak Elizondon bazenuten zuen egoitza, zuen bulegoa, itxasoan zelikan eta bueno, ba, albiste onak heldu dire, ez, ba, zorionez berriz ere, ene sindikatuak ba, izango du bere txokoa, bere goitza, bere bulegoa, ba, Elizondon, ez, baztanen. Bai, hala da. Bueno, historikoki enek beti erlazio oso berezi izan du baztan bidasoarekin, eta hortikan ba, horre bulego bat izaitia, ez? Kontua da, 2016an ba, hor estrukturazio batzuk eta izan zirela, eta hor ba, hemen zegoen Elizondon zegoen bulegoa itxi izan behar genuen
Eta bai, ba, orain albiste pozgarri bat emateko, ba, bai aipatzen aldugu, ba, martxotik aurrera, ba, ostegunetan, hortxe honen garela, Elizondon, hartu dugun tokitxo bat, ba, lehen amesti ostatua zena, ba, horre honen gara, seguraski martxoaren 10 edo martxoaren 17, horren digan ez dugu zehaztua eguna, baino, ostegun horretan, ba, ostegunero, hortxe honen gara, 9:00-etik 2:00. Eta, bueno, ba, jendeak aukera izanen du, ba, bertara hurbiltzeko eta gurekin egoteko, noski. Bai, garrantzitsua da, ez, azkenean afiliatuentzat, ba, bertan, Baztan Bidasoa eskualdean, ba, bueno, hor ordezkaritza izatea, edo zein galdera, edo zein kezka delikan, ba, hartu eman hori hurbila gotik izateko, ez Iruñaino joan barra ez askotan. Bai. Hala da, honestan gaur denunin baditu erraztasun pila bat, hartzen dugu mugikorra edo egiten dugu zoom bilera bat, baina ez da gauza berdina. Eta Iruñera joan rolin baduzu, ba, ba, gu hurbiltzen albaldin badara, ba, ba gube gure afiliatu entzat, eta hori bilatu nahi dugu momentu honetan, hurbiltu zena hori eta bertatik bertara sola segitia bai. Bai. Ba, orduan Patxiku, ba, aurrengo itzordua ja bulegoan nengo dugu, joango gara bertara eta bisitatuko zaitugu, ikusiko dugu, bueno, nola den bulegoa eta izanen dire seguru zenbait gai ere solasteko. Bueno, bulegoa mai bat, ni neu eta ordenagailu bat. Eta gero prestutasuna ba lan egiteko elkarrekin. Hori da garrantzitsuena eta bueno, ba ordura arte Patxiku, eskerrak eman zuri ere azalpen hauek emategatik, ba ongi segi beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Aio. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.